Leku edo zona intermareala bere bizikoa da gure kostetako lehen metroetan zer dagoen ikusi eta jakiteko. Egunero, aldiro eta aldakor, lurrak eguzkiari eta ilargiari buruz daukan orientazioagatik, itsasaldiek agerian uzten dute gune handi bat. Hartan, organismoek egoerarik zailenetan ahalegintzen dira irauten. Idortzeak eta eguzkitan egoteak, adimena zorroztu egiten dute. Nondik edo handik iraun egin behar da berriro ere urak guztia azpian hartu arte.